Ikusentzule eta ongi etorri herri programara. Gaur kontan Nafarroako iparraldera etorri gara, Urdazubira hain zuzen ere. Eta aukera izanen dugu bertako biztanleekin solastuz, herria pixkat hobeki ezagutzeko. Beraz zuek ere ezagutzeko gogoz bazaudete, etorri gurekin. Udaletxera hurbildu gara eta Iñaki Ariztiarekin topatu gara, bertako alkatea. Egunon, zer moduz Iñaki? Egunon, ongi momentuz. Bueno, konta iguzu lehenik eta behin, non dago kokatua Urdazubi? Urdazubi mugan, hemen muga egiten dugu Frantziakin, iparraldetik Ainuatik, eta gero bestaldetik Zugarramurdi herria eta Baztango herriekin, Azpilko eta Arizko eta bertze herri batzuk. Urdazubik historia dexente duela aipatu digute zenbait lagunek, eta kontatuko aldiguzu pixka zein den herri honen historia? Herri honen sortu zen monastegiaren inguruan. Azken orduko Premostratense garaieko monastegiko frailea zuten indarra, eramatzen zituzten Baionaraino, Frantzian kokatzen zen hango monjekin zuten indarra, Elize kontu. Eta ero gutxinaka indarroi galtzen gantzen, gero herritarrak saiatu zen herri modu indar gehiago hartzen, eta azkenean gutxinaka enduzioten indarroi Elizari, errendiatu eta herria sortu zen. Hala ere, eremua txikituz joan da, zabalduz nola izan da? Txikituz, erranduten bezala, Baionaraino bazitun lorraldeak, eta azkenean gutxinaka mugako tope ostaraino daukaga, orain noak egiten du eremua. Eta hori 18 kilometro garratuko eremua izango du, Zugarramurdi eta Baztango mugekin. Zenbat biztanle bizi dire Urdazubin? 200 hurbil, 382 inguruan. Eta auzotan banatua dago Urdazubi, gehiena da zentrikoa da, nola kokatuko zenuke edo nola azalduko zenuke zure herria? Nahiko sakabanatuta bai, hemen daukagu Urdazuiko San Salvatore karrika, hiriburua erten duguna. Eta gero Lehorlas, Alkerdi, Landibar, Dantxarinea dugu gure auzo komertziala, nahiko sakabanatuta dagoela. Azken urtetan nabaritu duzue jeitsi dela biztanle kopurua Urdazubin? Ez, aldrebez, mantxo-mantxoan gora. Batez ere pentsatzu enplegu eskaintza daukaguna, Dantxariko enplegu eskaintza horren araberean bizitza gehiago, kanpoko jendea etorri izan da, naiz hurbilekoak edo Frantziatik eta bertze hiriburu batzutek ere, eta mantxo-mantxo goiti bai. Errango zenuke Urdazubiko ekonomia aktiboa dela? Bai, nahiko aktiboa. Aurten izan dugu halako muga txiki bat, baina pentsatu alde guztieta, baina bertzen ez herri nahiko aktiboa dugu. Eta batez ere, zerek bultzatzen du Urdazubiko ekonomia? Hemen batez ere dugu benten afera, komertzioa, konbentzio transfronterizoa, horri parraldetik eta Frantzik duen jende horrekin, eta gero hemen jendere bai. Eta hortaz aparte, ostalaritza, ostatua eta turismo eta komerzio internazional dugu. Hemen ez dago fabrika handitzik eta industria zonalderik? Ez, hemen hortan ez dago ezer, eta ganaderia arloan eta gero eta gutxio badauzkagu horiko gazte batzuk animatu direla, beren egiten lan hori eta jarraitzea, baina egiarren nahiko guti. Herria sustentatzeko azkenean komerzio eta turismo arlotik bizi behar gara. Eta turismotik bizitzeko garrantzitsua izanen da zuendako alde batetik frantsesa jakitea, imaginatzen dut muga ere aprobetxatuko duzuelako. Pixkat nola antolatzen duzue, badago lotura bat zuen artean, komertzioen artean? Bai, azkenean betitik lotura fuerte bat izan dugu iparraldeekin, hemengo ondoko herria duzkagu Sara, Ainoa, Ezpeleta, Itxasu, Kanbo horiekin. Batez ere, Sara eta Ainoa orduan bere denboretan sortu zen Xareta, idera zen lehenik alako idea turistiko
leizeak elkartzeko, eta gero gutxinako Ainuako herria sartu ginen, eta ja beti badaukago horrekin beti udalen artean eta herritartean lotura fuertea bat, eta turismo arlean beti saiatzen gara gu hemengo jendeara bidaltze, eta handik ere guri bueltan ekartzen jendea. Errango zenuke iparraldeko udaletxekin harreman gehiago duzuela Nafarroako zenbait udaletxekin baino edo antzekoa da? Antzekoa, bueno, hori turismikoki, azkenean Frantzia dugu gure fuerte hemen mugan bizi garen bezala, gure kliente preferentea errandu den bezala, frantzesa da. Orduan alderdi hortei bai lotura gehiago dozkagu. Eta azkenean gero egozen ekintzak diru laguntzak eskatzeko, Nafarroko gobernuan da baztanekin ere asko azkenean denekin jokatzen gara. Baina udaldera eta turismo arloan bai egia da iparraldeko herri txikiekin asko kontatzen dugu. Eta urak eramateko orduan, zaborrak nola moldatzen zarete? Hoi iparraldeekin bai. Egia erran senpereko, orai senperen kokatu dagoen enpresa bat da. Nafarro aldetik etzen saiatu ginen, baina etzen modurik. Azkenean dantxairineko komertzio sortzen duen zabor gutxi mugiazteko etzago medurik nahiko urrun dagolako, Elizondo bastan zen hurbilena eta etzen medio saiatu ginen. Baina betitik iparraldeko enpresa horrek hornitzen dakitu, eta uraren eta adibidez argien arloan ere guk iten dugu Frantziatik argi erosi eta udaletxea bera da saltzen duena hemengo herritarrei eta hemengo bentei. Orduan bai Frantziatik laguntza asko behar dugula bai. Eta gutxi gora beraz, zenbateko izaten da urteko aurrekontua, Urdazubin? Hemen generalki azken urtetan 3 milion inguru biltzen da. Beti ozen ekintzen behar dugula, baina inguru ostan. Aurten jaitsiko da puska, baina inguru ostan. Normalean, zuen legealdian, ze ideia daukazue edo zer landu nahiko zenuten herrian, ze utxune nabaritzen dituzue? Utxunea momentu honetan nahiko herri sainatua da, ez daukagu zorrik eta alde inon ere, orduan eginena pixka zabaltzen, barneak atxak izaten dauztenak, gero auzolanaen afera, adibidez, erten dute beti herri txikia, sos asko daukana beti kanpoko zera, nahiko inion potentziatu elkartasun hori, auzolaneko lan horiek, pixka garbialdi bat eman herriai, eta hortik kanpo gauzutik, pentsatzen nahiko egoera honean garela. Helduen urteko akusi behar, horrei gertatu den guzionekin, baina momentu ez dauko idea fuerteik, aldaketa fuerteik egiteko. Eta krisialdi honek ekarri du udalean ere zalantza eta beldurra sortzea edo zuen arteko? Batez ere bai, erten dugun bezala dantxaineko komertzioi gureko diru sarrerik handienetaikoa da, azkenean argi kontu eta imposto kontu legero lana. Hemen ez dugu egun arazorik izan lan kontu, denek badaukagun lana, paro hemen eguneko hutsa zen, eta bai sartu zaikula beldurro. Noski egun batetik bertzea dena estea eta lanpostu guziek galtzea, diru sarreroiek, bai, orai muga erekitzeko esperoan eta berze nola voltatzen garen normaltasunera, lehengo bizitzara zaila izan gara, baina normaltasun xe batera zori voltatu. Zein da errezeta herri bateko kide, biztanle eta alkate izateko? Nahiko zaila ez dakit. Bai, ni gogotsu elkartu nintzen, azkenean beti herri honetan sortu nintzen, hemen bizi izan naiz, ikasketak egiteko kanpora joan nintzen, baina beti voltatzeko irrikan, eta azkenean maite behar duzu herri bat olako saltsetan sartzeko. Herri txikia da, baina lan kopuru handizago, dugun tokiraren gati, komertzioen gatik eta hola, lan asko. Uste no baino gehiago agien bai, baina ez gogotsu uste nio, eta espero hola jarritze urteko adrin bat. Eta akitzeko nola definituko zenuke Urdazubi? Urdazubi, ezagutzen ez duen norbaiten dako ezagutzeko herri polit bat. Da azkenean baketsua, oporretan etortzeko, egun pasatortzeko, naturatik hurbil, hondartzetaik hurbil, komertzioa dena, ikustu badaukagu dela denetai, eta bertzen azkuz beti galditen du ze utxun izaten aldugun hobetzeko, eta beti hobetzeko prest, eta herri pogitea ezagutzeko. Ederki, mila esker, eman diguzun informazio guztiagatik eta herria ezagutzen segituko dugu. Mila esker zuei aukera emategatik. Eta hemen dugu Iraia Jaurena, Jepa egunon, zer moduz? Ongi. Gaurko gure bisitari bolondresa izango zara,
Eta horrez gain, herritarra izateaz gain, trikitilarei irakaslea ere bazara, ez? Trikitixe irakaslea. Bai, ja duela 3 urte eta ikuna tomatituz klaseak herrian, eta herriko gaztetxoa edola. Eta gaurko hontan, zenbat lekutara eramango gaituzu? 4 leku erakuste pentsatu dut, eta lehenbizia hasiko gara igual monasteriotik, aintzinan dugun monasteriotik. Ederki, orduan plazara hurbilduko gara, eta hortxe hasiko da gure bisita? Aixa. Ados ba, guazen. Iraia, herriko plazara ekarri diguzu, zer dugu hemen, konta iguzu pixkat? Karri datzuet herriko monasteriora, gaur egun eliza dena, baina Urdazubiko monasteriora. Hau 9. mendean nola sortu zen, lehenbiz Agustinoak bizitu izan ziren hemen, baina gero aldatu zen ordenez eta hola. Eta monasterioak izan zuen bere loraldik handiena 16 eta 18. mendeen inguruan, eta bazituen nahiko lur eta nahiko botere ere izan zuen. Adibidez aipatzeko da, aintzinan dugun Azkarmendian, zer ere bai gaztelu bat, eta gaztelu hortetik ikusten altzela iparraldeko, Lapurdiko kosta guzia, eta handi kontrolatzen zela pixkat lur guziak eta hola. Gero ere bai izan zituen 2 sute, eta suta horietako batean ere bai errezen monasterioak zuen liburutegi importante bat, eta gaur egun ja monasterioa finitu zen, desamortizazioa pastu zelaik eta bere lurra galdu zituen, eta gaur egun ikusten alduguna bakarrik da eliza eta klaustroa. Eta klaustroan behitiko aldean gaur egun bada arte esposizione bat, eta gaineko partean gordetzen dena da museo bat. Lehen orainik eta hundiagokoa zen monastegia edo neurri berdintzua zeukan? Bai, neurri antzekoak izanen zituen. Eliza eta pixkat gibelera ere handia, klaustroan zatia eta hola, baina mantentzen da gehiena bai. Eta errango zenun Urdazubi herri katolikoa dela edo erlijiosua? Gaur egun ikuste mantentzen dela ere bai, baina honez leno bezala, azkenan leno zen monasterioak bazuen indarra eta frailak ere bai, baina herriko jendea baserritarra zen eta denak ere ziren katolikoak izanen, eta gaur egun ere, nik uste, más o menos. Gero eta gutxiago? Bai. Herriera jendea etortzen denean bisitan, nahita nahi ez monasteritik pasatzen da? Bai, nik uste bai, azkenean plazain zentroan dagoenez, deigarria da eta beti pasatzen dire, igual denak ez museoa ikustera, baina bai, beti deigarria da eta etortzen dira bisitanta. Eta plaza ipatu duzula, plaza hontan ze ospakizun egiten dituzu Urdazubin? Plazan normalki herriko bestak izaten direla maiatza inguruan eta, baina ere egiten dire bertze besta importante batzuk, adibidez burdinaren eguna, non aipatzen den pixkat burdinak hartzen zutela, eta egiten da merkatu bat, eta egun polita izaten da, eta udan ere bai bertze ekitaldi batzuk ere bai egiten dira. Errango zenuke Urdazubik baduela bizi eta ekintza aldetik eta aberatsa dela? Bai, pixkat bai, igual udan gehien bat, igual negoan pixka gutixago eta udan turisten etorreraikin eta hola, komertzia gehiago dekitzen dire eta ikuste bizi gehiago irabazten duela. Urdazubi orduan herri nahiko turistikoa dela errango zenuke? Bai, pixkat bai. Azkenean Zugarramurdia ondoan izakire bai, beren lezeengatik eta denaingatik nahiko turista etortzen dire eta bai. Eta herrian gustora hartzen dituzue turista hauek edo badaude kexu direnak ere bai? Normalki gustoraz, azkenean lana sortzen dut ere bai, hemengo komertziendak, ostatuendak eta bar. Baina batzutan egia da badirela egunak aste saginduan eta nahiko masiboa izaten dela turisten etorrera eta orduan badela jendeak kexu denak bai. Eta aurten egoera ikusita zein izan den, nola ospatu dituze bestak, egin duzu halako seinale txikiren bat? Eske justu ziren maiatzen, eta hori ez izan magarren fasan ginen, eta orduan berez ezintzen deus ospatu, baina karretero estatuak edeki zuen, eta jende hurbildu zen bederen terrazan zerbait hartzera, eta ezkilak ere jo zituzten, koete batzuk bota, eta bederen seinale gisa zerbait zintzen bai. Eta plazatik orain nora eramango gaituzu? Pentsatu dut errotara ere matea, dara pixkat monasterioekin lotua delako ere bai, eta errotara ganen gara. Ederki guazen.
Iraia, ekarri diguzu Urdazubiko errotara, konta iguzu zein da honen historia? Hastion aipatutako monasterioko fraileek Ugarana errekain zuten pixkat bideratu, hemen ikusten diren kanal hauek sortuz, eta kanal horietako uran indarra erabiliz batu zuten martxan errota, eta garai hartan Artoa eta Garia iten zuten hirin bihurtu, eta egia da izan zuela ere bai nahiko indarra monasterioa menpezagoen, eta nahiko indarra handia izan zuela, eta gero baserritarrak eta ere bai erabili ahal izan zutela errota hau. Errota pixkat fraile hauek joatea erako orduan ere itxi zen edo urte gehiago ziraundu? Irauntzuen pixkat gehiago, baina gero ja berritu zuten duela urte batzuk eta gaur egun ibiltzen da museo bezala, iten da pixkat bisita gidatu bat esplikatzeko nola martxatzen zuen leheno eta hori dena, baina gaur egun ja ez da ibiltzen ez. Eta bisita gidatu hauetara eta etortzen dire inguruetako jendea, normalian iparraldetik nondik etortzen da jendea? Hemengo turista gehienak, bai euskaldunak eta Espainiar estatukoak dire, iparraldetik ere bai batzuk, baina gehienak igual etortzen direnak lezeak ikustera, bide nabar ere gidatzituko pixkat errota ere bai zautzeko, eta talde txikitan sartzen dire, eta izaten da bisita gidatu bat. Ederki, eta orain nora eramango gaituzu? Orai, igual, emanen datzu eta Axularren etxea ikustera. Pixkat Axular gure pertsonaia famatunetakoa denez, bere etxea zeintzen ikusteko. Ederki, bagoazen. Eta iritsi gara Axularren bordara ere bai, edo baserrira? Bai, nahi natzen ere bai hona tekarri azkenean Axular idazle famatua Urdazubikoa zela pixkat errateko, eta bere, izan zen Pedro Agerre, baina Axular goitizena zuen baserrian izena ingatik, eta izan zen bere garaiko euskal literaturan idazle importantenetariko bat, eta nahi natzen pixkat erakutsi beren etxea. Bere idatziak edo monastegian gordetzen dire, zuk dakizula edo? Ez dut uste, bere izan zen, Urdazuin sortu zen, baina gero bere apaiz ikasketak eta hain ondotik saran bizitu zen, eta han izan zen apez, eta han idatzi zuen bere liburu famatuena, gero liburua, eta gero ere saran hiltzen, bai. Eta inguruan badago bere oinordekorik edo zuek dakizuela gutienaz? Nik dakitela ez sobera orai etxea ez da familiakoa eta ez dute ez da gordetzen ez. Badaude hala ere Urdazubin oraindik ere bere bidetxoak edo txokoak, ez? Bai, hori da, duela urte batzuk intziren edeki bidexka batzuk eta hola, eta denak Axularren xokoa izen zeituak dire, eta herrian inguruan badiren bidexkei izen hori ematen zaio orai. Eta gaur egun idazleren bat badago herrian? Ez gaur egun ez, bere izan zen hola bere garaian importantena, eta ja geroztik ez. Eta orain nora eramango gaituzu? Orai finitzeko Urdazubiko lezetara, deremanen datzuet, hola pixkat herriko lekuik importantenetako ere bai delako, eta pixkat ikusteko. Eta finitzeko ailegatu gara Urdazubiko kobetara, konta duzu pixka zein den honen historia? Urdazubiko lezeak, duela milionka urte hasi ziren sortzen. Barnetik pasatzen da Urtxume erreka, eta aipatzeko direla leze etxiak, igual Zugarramurdiko eta pixka desberdinduz, eta formazio ezberdinek osatzen dutela, bai estalaktitek eta estalagmitek. Eta gaur egun bisitatzen dire 7 sala, baina bere bai badire sala batzuk babestuak direnak, ze duela urte honitz zarpatu ziren ere bai grabatu batzuk, eta horiek daude babestuak eta ezin dire bisitatu. Eta zuek herritar bezala ikusi dituzu sekula grabatu horiek edo zuek ere ez aukerarik izan? Lehen egiten zuten, urtean behin egitzen zuten herritarren dako eta hola ikusteko, eta persona gutxi batzuk bakarrik ikusten aldituzte bai. Ohitura duzue Urdazubiko koben bueltan egunen bereziren bat ospatzeko edo ekimen bereziren bat egiteko? Bai, iten da ja duela urte batzutatik unat lezen eguna, eta bertan bisita gidatu ez aparte, iten dire artisau azoka, gero ere bai esposizione batzuk, eta bai nahiko egun berezi izaten da, bai. Gazte bezala zuretako ze urtaro da berena Urdazubin bizitzeko? Gehien bat eranen nuen igual udaberri uda, bizi gehien baden urtaroa delako, ja hasten delako denbora ona, eta hasten dire dekitzen komertzioak eta bar, eta gaire bai ikaslakarenak ere hemen gara gehienak udan, baina neguan ere bai bere xarma du bai.
Eta akitzeko iraia, etorkizunean Urdazubin bizitzen ikusten duzu zure burua? Pentsatu dut, bai ez, behar bai, ez dakit, azkenan lana hemen berean igual ezin, baina herri polita iduritzu zait bizitzeko, eta nik uste bakotxa bere herrian bizitzak lotura polita duela, bai. Bueno, mila esker, egin diguzun bisita gidatu honengatik, plazer bat izan da, eta nahi duenak ere badu zer ikusi herri hontan. Berzo bat arte, aio! Urdazubiko ilapaindegira etorri gara eta Edurne maskotenarekin gaude. Egunon Edurne, zer modu? Egunon, ongi. Bueno, konta iguzu pixkat, noiz ireki zenun pelukeri edo ilapaindegi hau? Guai dela 2009an, guai dela 11 urte. Eta nolatan erabaki zenun herrian ilapaindegi bat erekitzea? Bueno, azkenan egon nintzen lanean lehen bi pelukeritan, eta azkenan erran nuen, orai da momentua erekitzeko edo zerbait iteko. Momentu hortan, gutxi gora bera, zenbat pelukeri edo ilapaindegi zauden inguruen? Pues bat ziren, segitzen dugunak orai, bortz, azkenan gara bortz. 4 Urdazubin eta bertze bat Zugarramurdin. Urdazubi berez ez da herri arrasa handia, 350 biztanle inguru ditu. Hasiera batean beldur pixket sentitu zinuen ilapaindegia zabaltzerako orduan? Ez, esperatu nuen pixka bat hau erekitzea hartu ez zentako obra etzen hori infinitua, baina gero, azkenan heldu nintzen ere bai, ez pesatzen nuen klienta haunditz, igual ez nuela segidan izan, baina bai ez da gutzen dutela, bertze pelukerian izana. Orden, inguruko ilapaindegitan lan itiak ere bai lagundu zatzun, zuk ere bezero batzuk bederen egonkorrak edukitzeko orduen ez dela? Bai, porque ja emakin dituen ere bai, emakin dituen denetarat 12 urte dola. Eta nola bizi duzu herriko parte izatea komertzio baten bitartez, goxua da herrien lan itia? Bai, azkenan guk ere pelukeri bakotxa badugu gure klientela. Orduan, herrikoak 300 persona gara hemen, eta Zugarramurdin beste 200 zerbait. Orduan, azkenean bakotxak dugu gure klientela. Pelukeri bakotxak dugu herriko klientela. Eta ertena da, adinean arabera banatzen dela klientela hoi, edo zeren araberakoa da bezeroaren sailkapen hoi? Edo gustuen arabera? Ni pesatzen du dena. Gustua, harremana duzun ere bai bakotxakin, eta ez dakit, azkenan gustokoa dutenak torriko dire, bertze batzuk igual tortzen dire, gaten dire gero bertzerak, eta berriz edo ezkontzetako tortzen dire unat, edo bakotxa ez horregatik azkenan tratatzen ditugu berdin. Eta lanerako orduan, zuk bezeroak, herrikoak aparte batuzu ingurutako bezeroak? Bai dituz bastantik, Malearrekatik eta Bostirik etortzen dire, ez pasada bat, baina bai beti azkenan ezagutzen zaitutenak edo bat bertzei solasea, eta gero iparraldetik haunitz. Azkenan egunetik latona eta 10 da iparraldekoa. Eta orduan egia da iparraldeko bezeroak handiz jotzen dutela Nafarro aldera, zerbitzuak jasotzerako orduen? Bai, eta azkenan ere berek erraten dute, prezionala bera ere merkaua dela. Nabari da handitz diferentzia? Bai. Eta gero ere bai berek erraten dute, han ez direla usatzen hemen bezala guk iten dugun lana itera. Igual hemen modernoago edo ez dakit, bai. Azkenan, hori erraten dute beti, ez dutela iparralden gu bezala saiatzen. Eta iparraldeko bezeroak edukitzeko orduen, euskerakin nahiko izaten duzu edo frantsesera ere jo behar izaten duzu batzuten? Frantsesera ere bai. Eta gainera, badire aldiz, badakitenak eskuaraz edo erdaraz, baina nola badakiten gu badakigula frantsesa, azkenan uzten dute gu solastea. Orden handitzetan, oiez, joera dago hizkuntza handi horietara. Eta pastu izan zait ere bai, norbaitek ikastea, beti frantsesa harremana frantsesa zitea, eta berak ikastea eskuaraz, bere aurrengatik zentako ikastolan, bereko ikastolan sartu zituzten edola, eta niri hastea hemen eskuaraz, nik berarekin ezin dut eskuarazien.
Ja, ohitura duzulako. Bai, eta iten zait aski arraro berarekin eskola zeitzea. Herrian zerbitzu handiz dituzue? Orai ez, lehen bai, baina orai ez. Badira handiz etxea direnak, eta momentua ez dute erekitzen ere, eta segitzen dute etxea. Gero badire bi ostatu herrian erekia direnak, bi edo hiru. Eta, ez da handiz egiarren. Errango zenuke azkeneko urtetan zentzu hortan zerbitzu aldetik jaitsiera bat edo nabaritu duzula? Bai, porque etxi dire bizpahiru gauz, bizpahiru komertzio orduan ez dire ereki momentuan eta bai, hortan bai. Eta zintzuk uste duzu direla arrazoiak ekonomikoki ez zirelako sostengatzen edo gehiago herria zartzen nahi delako? Bueno, ez dakiz zartzen, azkenean ere benta handiz ere ereki dire, eta gero pesatzen dut ere bai, batzuek adinengatik, eta bertzea saiatu direla bertze gauz batean, eta segitzen dutela bertze gauz hortan, eta igual gustuko zuten gehiago, ez dakit. Zuk noiz behi zalantza eduki duzu egokiago ote zen herrien edeki komertzio bat edo Baztaneragan, iparraldeko bertzerriren batera gatia planteatu duzu sekule? Ez, Baztanerat ez, porque azkenean han badire handitz. Orduan ja, eta ni beti harremana izan dut gehiago iparraldeakin, eta eske gustukoa dut iparraldeko jendeekin lan egitea. Diferentzia da? Bai, diferenteak, eta dire agradezituagoak ere bai, igual. Ez agradezitua, ez dut erran nahi, hemengoak ez direla, benon erran nahi dut agradezitua azkena direla, igual, errexagoak, berek eskatzen dute konformatzailea. Ase betitzeko errexagoko pertsonak errango zinuen. Eta beti erraten da ez, ostatuetan eta badutela propina uzteko ohiture, hemen ere bai? Bai, nabaritzen da, hemengoak ere uzten dute ez dut erran behar ez. Baina beti utzi dute gehiago iparraldekoak. Nik indut ostatuetan lana, ere bai, lehen, asteburutan eta hola, eta egia da uzten zutela onditz. Ilapaindegiko bizitza erraten dutenez, ez da erreixa eta ordu handi sartu barra dire. Nola bizi duzu egunerokotasunean lan hau? Bueno, ni beti erraten duen, lehen hau, momentuan ez bali manuen aurrik izaten, sartzen dituen ordu guztiak eta posible bali manuen gehiago, ez? 8 ordu behin gehiago, baina orai aurra baditut, eta orduan ja lehenbizikoekin ja moztu nuen nire erritmoa pixkat, ez? Bai, porque eske bestean ez dut ikusten. Eta orain bi umetxo dituzu, zanimanago oker, zenbat urte dituzte? Bi mutiko, 5 urte terdi eta 3 urte erdi. Eta lana aurrak nola moldatzen zara? Bueno, orai kontzera kikitatik nire izpak eta amak, eta orduan nola iten dut goizetan lana orai bakarrik, orduan atxaletan diren erekin. Orduan, komertzio bat eta enpresa txiki bat gutienez mantentzeko ere bai garrantzitsu izaten da familian sostengu hori ez, edo laguntza? Bai, gero nire senarrai da egun guztia lanean, orduan, nik ere baki nuen, egun guztia aurrak beste ala izakitan ere ama eta familiakoekin, hori da hondiz da. Erraten nuen, egun guztia beraiekin ez, porque nik ere nahi nuen egon beraiekin. Eta orain konfinamentua dela eta nola bizitu duzu etxean aurrekin halako egoera hau? Bueno, ez da erresa izan, porque gainera egintuen ere bai etxeko lanak egiteko, eskolako lanak. Eta, moldatzen ginen, gu pisu batean bizi gara hemen, onduan, eta txikia dire pisuak. Orduan egiten nuen, goizeko 12ak hartze dola etxeko lanak eta bidena, eta gero gan nire amain etxerat zentako konfinamendu hasi baino lehen, berarekin egoten gara, aratgaten gara egun guzia, porque han bada lekua, han haitzen dire jostatzen, eta orduan ez duen aldatzen, nahizik eta erranez, etzela egon behar amatxikin eta hori dena, baina guk erraten ginuen, azkenan egon gara bezpera arteo elkarrekin egun osoa, eta pisurat etortzen gara bakarrik loiterat. Orduan segitu ginoen hola. Eta eskertu izan duzu aurrak edukitzerako orduen herri txiki baten parte izatea, edo batzutan faltan bota izan duzu bertze aukera batzuk aurra emateko herriko eskorrago batean bizi ahal izatea? Ez, hemen pensatzen dut
momentu hortan, koronavirus historia honekin hobezela hemen egotea, herri batean, ezin ez da hiri batean. Oraindik eta gehiago baloratu duzu gaixotasun honekin herri txiki batean bizitzea zer den? Bai, eta sobre todo etxe handi batean egotea. Horrek ere eragiten du, Bai, hoi bai. Eta pixkat etorkizunera begira, oraingo pandemia honekin nola ikusten duzu lana, orain dena garbitu behar da, mantendu behar dira distantzia batzuk, horrek zure lan egiteko modua jaunditzera egin dio? Bai, lehenbiziko astean hasi ginela, gainera hasi behar ginuen batekin, bera finitu hartu ez ginuen hartzen albertze bat. Pero, claro, guk ere azkenean ni egiten du lana goizetan, erraten nuen, jolin, eske goiza bakarrik baten dako edo biin dako zen gehiena, nik erraten nuen eretako ez da, eske hobeda ez astea lanean, modu untan. Eta ondoko astean ja aldatzen zen, orduan erraten ginuen, eske hola astea lanean ez hobezen egotea eta 2 aste gehiago egon etxean eta gero hasi. Eta nabaritu duzu bezero gutiago dituzula pandemia honen ondotik edo orainik eta gehiago? Orai arteo gutiago, porque dire herrikoak. Orduan herrikoak gara bortz, 4 urdazubin. Orduan herrikoak gaten dire bakotxa bere pelukerira. Banatu zaten dire pixket. Orduan izan dugu 3 astez nire kasuan lana atope, baina gero kalmatu da. Orduan iten nuen, aste tartean pilatu jendea, egun batzuetan. Ez erekitzeko bakarka bat, egun bat, biamunean bertze bat, orduan zen elkartu jendea. Eta jendea beldurturen nabaritza izu? Ez, baten bat izan zen, esperatu batzun, bertzea behitigan arteo, edo nola, nik esplikatzen diote nola ze pausoak eramakin dituen, eta ez, jendea egia trankitorri da eta gainera gogoekin ere bai maskariak entzeko. Eta inguruen herrien nola nabaritzuzu girua? Jendea tabernara eta hasira atratzen berriz ere edo orainik beldurroi nabaritzen da? Ez, hasi dire, bai. Momentuan, ikuste guk ere izan gara, galden astean izan ginen, aintzinekoen ere, baina ez, ikusten da jendea, bai. Eta uda hontarako Urdazubin, ze plan, bakizu herrien pixket mugituko diren gauzak, edo nola ikusten duzue? Pentsatu dute orai izan da, gauzu berria aste honetan eta aintzinekoan uste duzela. Udalekuak ibar dire, iten dire, eta baina koinziditu dute bi aizirela iten bakotxa bere partetik udalekoa prestatu. Orduan, bere artean antolatu dire, eta bat ekinen du 3 urtetatik 7 urteak arteo, eta bertzak 8 urte, 16 urteak arte uste dut. Orduan, zentzu hortan aurrek badute aisi puntu bat, ez? Edo non pasa gutienez, norekin? Momentuan bai, eta elkartzen diren gehiago bai. Eta eskolan aurra deixente daude momentu hauetan? Uste dut, bazirela 40, ez dakit seguro, baina 50 edo zerbait. Bai, haundi jende gaten da, haundi zaur gaten dire iparralderat. Eta zeren arabera izaten da aukeraketa hoi? Iparralderat? Bai. Frantsesain gatik. Baina, egia da, haundi zer dituztela ikastoletarat, Sarako ikastolat. Hemengo eskola da pribatua, publikoa barkatu, baina egiten dute eskuaraz ere bai. Baina, ematen dituzte, baina gero sartzen dutean ere bai, 7 urtetatik aintzin uste dut, frantsesa gehiago sartzen, eta azkenan lasatzen zara ere bai, solasean gehiago, jendea aurrak ondokak gaitzen bali batuzu frantsesez. Zure ustez Urdazubin bizitzeko frantsesa jakitea beharrezkoa da? Beharrezkoa ez dut erten baietz, baina ustez bai. Badire handiz jende ez dinela ados izan, nirekin. Baina ni bai, hemen saiatu ziren eskolan iten, elkartu bazuten Sarako eskola publikoa, Ainokoa, Urdazubi eta Zugarramurdikoak, denak hasteko uste dut Luzaiden ere egin zutela hoi, eta indutela eta segitzen dutela, ikasteko frantsesa. Orduan, inbartzituzten, ez dakite, erranez 3 eta 4 urtekoak igual Urdazubin, 5 eta 6 Saran edo Ainoan, eta hola ibiliko ziren herri guztietan,
baina ez zen atra, aintzinarat gauza. Eta ez zen atra jendiak ez zuelako nahi edo? Ez, gurasoak ez zuten nahi. Bai. Uste duzu beldur pixka badagoela muga hori pastera? Bueno, beti muga ez dakit mugaingatik, baina erraten zuten ez zela olako, igual beharrezkoan, ni niretzat bai, ni maite dut frantsesa, orduan, ni niretako zen, baietz. Aukera hon bat. Bai, baina azkenan, izan zen kristuen botazioa pila ez. Bat, bakarrik eta zen berean. Eta erraten dut argi eta garbi, eske ala zen. Ni pena eman hau, ni solastu ditzen, eta badire, eta solasten naiz, jendeekin badakite ez dela ados horrekin, eta berek badakite zen posatzen duten ere bai, baina ni beti erraten dut. Lana behar balin bada, iparralderat ere gaten algara frantsesaikin, edo ez dakit, edo presupuestoakin, frantsesez zerbaitetan hasten balin bazara lanean, jakin behar da, ere bai iten. Ganeretako, bai, pena da, egia pena dela. Zuek mugan zaudete, bi estatun artean, eta zerrango zenuke dela Urdazubi gehiago? Iparraldeko ohiturak dituela gehiago, hegoaldekoak, nola ikusten duzuzuk? Hortan ez dakit zer erran, bakotxak, ez dakit. Hortan bai ez dakitela zer... Ohitura gehiago duzue adibidez Iruñera joateko edo ze hiriburutara joatzen duzue? Ni, por ejemplo, eta ondi jende gaten gara dentistarat, ginekologorat, masajista, osteopata, iparralderat. Azkenan, orai ere, konfinamendu historia honekin, nik ere dut, bi aldiz nire semea, zentako utzizkun hemen, eta ganitzen, eskatzera ja gaten alitzen, pasten alitzen, ja pasten aluen muga, eta erran induten baietz, orduan ganitzen, eta eske erran ioten, eske ez balimada, ez naiz gain, beno guretako da, ondoen dugu iparralde eta beti ematen ditugu arat. Ni ez naiz gaten, gari izan naiz, Elizondorat ere bai, baina eske azkenak beti gaten gara abertzalderat. Orduan erden alda ohitura gehiago duzuela batzutan aruntza bateko eta zerbitzuatik eta... Bai, eta ondi jende gaten da. Eta lanerat ere bai, baizik eta berani gaten dira iparraldetik. Osea, gaten gara denak. Izan da, orai etxia izan da aski zaila, porque eman bartzen buelta guzia. Etorkizunera begira, uste duzu Urdazubik edukiko duela bizitza eta gazteak badaudela goguekin bizitzeko Urdazubin? Bai, momentuan bai, uste malima gaituzte gauzak iterat eta bizitzeko, bai. Eta momentuan, bai. Bukatzeko, ze hitzekin edo nola definituko zenuke zure herria? Ni gustora naizela hemen sortu naiz. Eta hoi, bai, bizitzeko hemen gustorat garela. Dugu iparralde, bai ditugu hegoalde ere bai Iruña eta Oidena ordu bat da, baina ez da urrun ere, errateko gizan. Eta gero iparraldera badugu playa, esenperen lakua eta ondoan garela. Igual eri zaudela Iruña aski, porque du ospitalat eta Oidena gan barda Iruñera, eta hoi bai luziten zaitzu, baina bestaldetik ongi zigatzate Urdazubi. Bai. Edurne, mila esker, zure hilapaindegiko ateak zabaltzeagatik, eta laizter ikusiko gara. Vale, mila esker handi zuek. Bertze bat arte. Mila esker, aio. Urdazubira etorriz gero, dantxarineara etortzea aukera ona da, bertan komertzioak daude eta ez dire gutxi. Eta orain, haietako batekin, komertzioetako jabetako batekin egonen gara. Txomin, zer moduz? Egunon. Egunon. Konta eguzu pixka, zein da dantxarinaren historia? Dantxarinaren historia da, bere garaian Bigarren Gerra Mundiala akabatuz geroz, komertzio hasi zen pixkat hemen Frantzikin, haiek bazuten beharra handiak faltu zaizkioten gauzekin, eta guk ere gauza bera. Eta horri izan zen pixkat lehenbiziko erroa hasteko hemen guai dugun komertzio hau. Geroztik gauzak handi berrituz, handituz, eta ailatu garen lekurat. Hasiera batean imaginatzen dut hau arron diferenti izanen zela ez dela?
Bai, azkenean asmenta hartan bazien hor erreka bazterreko bizpairu lau benta txiki batzuk, gero pixka gantzen gaundituz, 1980an edo la montatu zen ja, bi benta ondixaukoak, eta ja bultzaldi ondarra izan da, 2000-tik guain arte. Eta pixat ekonomia hori mugitzen norri ibili da? Azkenean, hemengo jendea, ezagit, bazuen ikuspuntoi edo trebetasun pixkat hasteko eta segitzeko komertzioko gauzetan, eta ikusi berze beharrak bazien, berze mugaren berze aldean, eta horri buruz ganda pixkat hau handituz, ez? Asmenta hartan, gehiena saltzen zena edo bultzaldia handiena zuenak orduan zen, pixkatolak esin butidok eta gero konserva pixkat eta alkohola eta tabakua, eta gaur egun badugu eskaintza bat arrunte datua, ez? Gangara ondarreko goi urtetan bastante datuz gure eskaintza, eta gaur egun badugu alderdi komertziala moderno bat, eta gure bezerua gutxi gora bera egun eta 50 kilometroko inguruko jendea da, iparraldetik edu dena. Batez ere iparraldekoa da zuen bezeroa? Bai, eguneko 97 handik heldu da, bai. Eta saltzerako orduan, erranduzun bezala zabaldu joan da eskaintza, baina hala ere badaude nahita nahiezkoak diren gauzatzuk edo gehien bat saltzen direnak? Bai, azkenean reklamo gisa, oinik bada diferentzia dexente tabakuan eta alkoholean eta hola, eta oidi pixkat igual gantxo gisako produktua, baina gaur egun hemen badi bertze familia batzuk, bertze produktu familia batzuk ere bastante ongi martxatzen dutena. Azkenen gastronomia ere badu bere garrantzia, hemen aste hondar batez, igual 2000 persona baino gehiago bazkaltzen dut hemen dantxarinen laun bat batez edo igande batez, eta gero horretik aparte ere bai, produktakoi haragiko produktuak ere bai saltzen di bastante, haragitegiek hemen die impresionanteak zederra eta hundiak dien, gero ere farmazia, perfumeriko gauzak ere saltzen di bastante, eta moda ere bai, moda ere badu nik uste kokakpen dezente bat ere guaiko eskaintzan, eta azkenen edatuga bastante gure eskaintzan bai. Publizitatea egin duzue pixkat honi indarra emateko edo naturalki etorri dira bezeroakona? No, prinsipioz ja baginoen movimendu desente bat. Egin dena da, ondar urtetan pixkatola bereizi da, harremana handia dugu udaletxeekin ere bai, eta bere garaian sortu ginen idei bat hor, nahi ginena elkartu bi eskaintzak, izan turismoko eskaintza eta izan ere komerzialeko eskaintzoi, eta elkarren artean iten dugu promozionatu, publizitatu, eta badugu elkarreko estrategia bat hor, nahiko ongi martxatzen du, azkenen elkartzea hoi kulturaleko gauzoi eta komerzialeko gauzoi emaitza honek ekarri gaitu. Hemen baduzte elkarte bat ez, komertzio guziek osatzen duzuena, zu hortako kide zara. Bai. Ohitura duzu emaiz elkartzeko, nola funtzionatzen duzu elkarte bezala? Ez bali da gauz bereizik, normalean egiten dugu bizpairu lau bilera urtean, gostatzen zaigu bastante elkartzen eta azkenean bakotxa bere egunerokoan baitu nahiko lanak eta saiatzen gau aurre kontuak presentatzeko, ondoko urteko ze estrategiera eman behar dugun eta gero antolatzen ditugun gauzoiek pixkat jendei oroitarazteko eta jakiteko zehazki zein behar dugun, iten dugu bizpairu lau bilera. Eta azkenean elkarteak ere nahi dut, badu bere balio, badu bere indarra eta pensatzen dut ere izundula hemendik aurrera ere, olako gauzak ikusiz ze gertatu den hemen eta mugan ere nola gauden eta alde batetik iruditzen zaigun ez dugu edo ez gaitute sobera kasuik eman ez da, Frantziko aldetik eta Espainia aldetik ere, badugu hor bide bat egiteko, erakusteko gure garrantzia ekonomian eta hemen relazionetan ere, behar dela kontutan hartu. Erranduzu zuen bezeroen eguneko handi bat iparraldekoa dela,
Baina langilei dagokionez ere hala da edo gehiago Nafarroa aldetik etortzen dire lanera? Bea, hemen Dantxarinean gaur egun manengo dugu lana gutxi gora bera, sasoi normal baten bortzegun lagunei gutxi gora bera, eta ailatzen gai igual 600etara, 600 pasadola, da, bueno, sasoin betean, ez? 600 horietatik edo bortzegun horietatik mandezagun que 135 bat edola iparraldetik heldu deunak lanera itera. Eta bertze guzie, Urdazui eta Zugarramurdiko izaten dire gehien txuenak eta baztangoak edo nola funtzionatzen? Bai, bueno, Zugarramurdi, Urdazui, baztan, eta gero, pues, Lesaka, Bera, Alderdioi ere bai, azkenen Alderdioi ere, bueno, bere garaien bazuen bere indarra hor, bazituen fabrikak eta gauzak eta, bueno, industria hori, pues, martxa azkarra zuen, baino gero gandelez pixat murriztuz, pues, bueno, pues, ikusi dut hemen badela modu bat ere lanean aitzeko eta bizi modu bat ateatzeko ere bai. Uste duzu Dantxarinea egotiak ekarri duela Urdazui eta Zugarramurdin ere bizitza eta herriko bizitza hori mantentzia? Bueno, nik errango nik guai, jendea hemen ez da kasi bere biziko proiektua da hemen inguruntan gelditzea. Jende gutxi lekutu da hemendik ondar urtetan. Igual duela 20 bat urte dola igual bertze ikuspuntua da zen eta igual jende gehiago lekutzen zen, baina guai hauniz jende gelditzen hemen, hauniz gazte indu bere biziko proiektu hemen, eta hemen gelditu da, eta hemen sortu bere umeak, eta bueno, ezkara behitigan, segitzen dugu nik uste bastante ongi modu hortan. Turistak tortzen direnean, harritu egiten dire alako eraikuntza handi ikusten eta alako komertzioak mendi erdien erranen dugu? Bai, bueno, azkenean igual iparraldetik igual jarri hodie, baina niri gertatzen hauena igual etortzen diena landetxetara eta hola igual pues, Euskaditik eta Aragonetik edo Nafarroatik bera, pues tortzen diunara eta bueno, hemen erosteko zerbait ez zaiztelak ezkatu, hemen erosteko bada. Balimada, sakelen balimada diru bat, eta bueno, tortzen dile gau ikusterat, pues igual gara ezain ezaguna gure alderdian iparraldean baino. Iparraldean fama eta gehiago zabaldu dago ez dela? Bai, eta bueno, azkenean egia da ere, hau azkenean montatu den modurat, montatu da gehiago iparralde aldera begira eta bere gustatzen zaizkion gauzetara eta bar, eta bueno, horrek ere, bueno, azkenean dakartu, pues ezagunago garela iparralden ere bai. Eta gitzaldera, oraingo egoera berexi hau kusita, imaginatzen du zuendako ere bai kolpea handia izango zela, ez? Mugaiztia. Hombre, pues kolpe izugarria, ez? Azkenean gure lan parte handiena iparraldekin egiten dugu eta martxoen 16tik aurrera mugak etxizien, eta bueno, egia izan dela, azkenean golpe azkar bat, 3 hilabete hauek nahiko gogorrak izan dira, baina bueno, iduri du argitasun pixkat ikusten dugula eta igandetik aintzin hasiko gara lanean, ez da segura eskire lehengo modu berean, baina pixkanaka, jan hasten garen enormalidade hori harrapatzen, ez? Eta uste duzu plantillak eta mantentzeko moduen egonen zatela, edo uste duzu murrizketa batzuk ere egon barko direla? Egiarran gaur egun oinik ertea ez dakit, igual sobera ausarta izin zen, ez? Pensatzen dut, gutxi gora bera, erabiltzen dien plantillak normalak atxikiko diela, gero, sasoin beteko jende horiek plantillak handitzen dien eguneko igual 20 hori, igual ez dakit galduko den ala ez. Azkenean dena bai ditugu hain bertze zalantza eta da gauz bat hain berexia eta ez duguna sekulan ezagutu, ze gertatuko den etorkizuna zekarkiko baituen ere ez dugu sobera argi, baina esperantza ez da galdu behar. Ederki Txomin, mila esker, plazer bat, pixkat gehiago kontatzeagatik Dantxarinean inguruen eta ikusiko gara. Ederki, mila esker zuen arretagatik. Zugarramurdiko bidean badago Urdazubikoa den gasnategi bat, eta oraintxe bertan gaude Anamarikin bertako jabetako bat. Zer moduz Anamari, konta duzu? Ongi gara. Bueno, hemen gasna egiten duzue, ardiak ere hurbil dituzue, nola funtzionatzen du pixka zuen gasnategiak?
Guk normalki, nik hemen egiten du gazna, gero anaiak egiten du ardiekin lan, eta orai egiten gaituna pixka lagundu ere da izpa txikienak gaznatean, eta anaia nere bikotea, zeren aita eta ama orai jubilatu berria dire. Gurasoek ireki zuten gaznategia orduan? Bai, 80ean intzuten gaznategia edeki. Berez bizi guzia itu die lanean ardiekin eta gaznakin egiten zuten etxekoz eta pixka lagunen dako eta hola, baina duela 30 urte hasi ziren jendea galdeiten gazna gehiago eta orduan muntatu zuten duela 30 urte gaznatei txiki bat. Eta orai anaia eta niri sartu ginen eta hemen txego. Eta gutxi gora bera, zenbat gazte egiten duzu urtean? Guk egiten dugu 8-10.000 kilo ardienak eta gero behi gaznare egiten dugu pixka bat. Hasiera batean behi edo ardi gaznakin hasi zineten? Hasieran ardienakin. Gero izan zen greba handi bat, garraioenak ez duena biltzen esnea, behi esnea, zeren bagintuen behi esneak ere, eta orduan hasi ziren probak egiten behi gazna egiten, ez ondatzeko esnea, eta ordutik hasi ziren behi gazna ere egiten. Bakarrik orain behia esnekoak kendu gintun, eta erosten dugu esnea barridekoa eta segitzen dugu gazna egiten. Eta arras modu diferentetan egiten da ardi gazna eta behi gazna? Berez modu bera da egitekoa, bakarrik behi gazna gu saltzen dugu freskoagoa. Eta freskoagoa saltzeko egiten dugu pasterizatu esnea. Ardiena berriz egiten da esne gordinarekin eta orden beti egiten da saldu eginagoa. Behiena da gehien bat suabeagoa eta gero freskoa saltzean egiten da jendeak hartu du ohitura erreta jateko. Labean edo mikroondasen edo sukaldatzeko haunitz. Eta hemen ikusten dugu dendatxo txiki bat ere bai montatu duzela, baina salmenta gehienak hemen egiten dira edo hemendik kanpo? Duela gutxi arte erdia egiten ginen, kasik erdia hemendik etxetik. Bakarrik orain birusain historia dela eta etxekoa 0 bihurtu da, zeren mugak etxi dituzte eta gero turismore ez da etorri. Bakarrik, herriko bereko jendea bai etortzen dela, baina txikitu da haunitz. Zuek ere bai iparraldiakin lotura handitzu zue salmentak egiteko orduen? Bai, handia. Gaude muga gainean eta azkenean iparraldetik baute lehendik ere etortzen ohitura gazna erostera eta etortzen da honitz. Sari handitz jasoak zate, ikusten da hemen, zenbat kopa eta zenbat sariketetako opari, baina horrek ere atzetik lan handia edukiko du, ez? Bai, azkenean, gazna ez duzu egiten saria lortzeko, da saltzeko eta jendea gustatzeko, lehenbizi bertzena ez zuen erosiko. Eta hortan saiatzen za beti aliketa berdin edo bekien lan egitea eta produktu hon bat egitea eta hortan, gero bide berean sari ematen batuzte, hobe. Etxeko familiako enpresa txiki bat da, noizbait pentsatu duzu gehiago zabaltzea eta bertze eremu batzuk ukitzea? Zabaltzea momentuz ez, hartu dugu neurri bat, gaude 4 pertsona lana egiten eta lanbideo zabaltzeko da pixka berezia, berez da lotua eta orduan behartzen nuen hasi bertze historio batean, produzioa handitu, gero saltzeko ere behar duzu gehiago mugitu edo etortzen dira eskainka komerzialak eta hortan ez duzu nahi sartu eta gero ere dena kontrolatzeko ez dakit errexea izan zen. Eta orain 4ak ongi gaude eta hartu dugu gure neurria, lotua da, baina txandaka eta hartzen ditugu eguna libre eta konten gaude. Horren, zu gaznak egiten eta gero ardiekin anaia duzu ez dela? Bai, anaia, gehiago anaia bai. Berari ere egingo diogu bisita bat eta ea zer kontatzen digu nekazariak. Ederki, hurbilean egonen da. Arrasongi. Gaznategia ikusi dugu dagoeneko, badituzen produktuak ere bai, eta orain ardiak ikustera hurbildu gara, eta hementxe dugu Xabier, jepa, egunon, zer moduz? Egunon, ongi. Konta iguzu, zenbat ardiburu dituzu hemen? Denetara boston batugu, arnean deiztekoak die mementuan, 350 bat edola, bai.
Eta denak hemen biltzen dire, inguruetan edo Zugarramurdi Urdazu bitartean dituzu garatuak? Bai, azkenan ibiltzen dugu alde guztietan Zugarramurdi Urdazuin, hemen erdian ga, orduan batuko belaiak alde guztietan bai, eta orduan bere izten dugu bilekutan. Eta nekazari lana gogorra alda zuendako? Bueno, gogorra, gustatzen bada ez da gogorra azkenean, ordua pastu hartu zu, baina, zu gustuko gauza bali baduzu ez da gogorra iten azkenean. Zuretako zer da lan honen hoberena? Hoberena, gaila, ez da egin orte den, kanpoakin eta kontaktuan, eta kanpoko airean ni maite dut, eta hori da netako hoberena. Orduan naturarekin kontaktu hori, animaliekin egotea gustatzen zaizu. Eta familiako enpresa txiki hori izan ere bai, etxeko beti hurbil edukitze horrek ere edukiko du bere xarma ez dela? Bai, hori ala da, azkenean polita da etxekoen artean itea gauz bat, eta bakarrik iteare zaila da, orduan bat baino gehi izatea familian eitzen denare, azkenean erresagoa lanuntan eitzeare azkenean bai. Hemen turismo ibiltzen da hundit, Urdazuin eta inguru hauetan, nabaritzen duzu turismoak ere on iten datzuela edo batzutan alde negatibo gehiago ikusten diozue? Bueno, gu hauniz bizi gara turismotik ere, gasna saltzen dugu eta turismotik ere bizi gara. Baina, batzutan ez da inkompatibila, atzin da lana turismoak jende hauniz den lekuan, ni pastu behar badut ardiekin bidean igual, pixka traba egiten du, baina, azkenan adaptatzen gara den gauzeta, bai. Nekazari batzuk kexu izaten dire, batzutan jartzen dituzten arauak eta legeak ez direla arras egokiak edo ez direla inerrexak lekuan jartzeko. Zuek nola bizi duzu hori? Bueno, beti kexatzen gara legeak ematen duztela, baina, inbardi eta segitu bardi, batzutan ez die igual gure zonaindako hobekienak, baina, azkenean hola da eta hola inbiarko. Eta nekazaritzatik bizitzea erresa dela errango zenuke? Lan hauniz inta, lan hauniz behar da, baina bertzenaz, gu bizi gara, gure familia bizi da, eta espero dugu hola segitzea, bai. Gurasoek hasi zuten proiektu hau erran daiteke, eta uste duzu hurrengo generazioetan ere egonen dela gogoa eta ilusioa segitzeko? Bueno, kusiko da, mementoan bada segida, baina, kusiko da. Eta maite duzu herriko bizitza, nola bizi duzuzuk Urdazuin bizitze hau? Netako ni aske konten naiz hemen bizitzeaz, ez du kanpoan naiz eta nora paitekan behar balin badut, ez dut hain urrun, nahi dut muitu behar balin badut edo ez egit, playa edo irira edo nora paite, ez dut hain urrun ere egerteko, orduan, konten naiz hemen bai. Eta bortzunardi hauekin zubakarrik ibiltzen zara edo baduzu eskun bat botatzen datzun norbait? Ez naiz bakarrik ez, azkenean lau gara etxean egin lanean, hiruan nahi arreba eta arreba baten mutikoa eta gurasoak ere launtzen gaituzte azkenean ere. Orden eskuet beti botatzen datzute handik edo hemendik ez dela? Bai. Eta gero seian nahi arreba gara eta bertze hiruak etortzen malin badie batzutan egeren gantzatzen du hiertako. Ederki, ikusiko ditugu pixkat ardiak, zelaiak eta emango diguzu paseotxe bat hemendik? Ale, ados. Ederki. Udaletxetik hasi eta herri osoa ezagutzeko bete izan dugu gaur kontan. Ederra izan da Urdazubin zehar ikusi duguna eta entzun duguna. Eta zuek ere Urdazubi gehiago ezagutu nahi baduzue, badakizue, kotxe hartu eta etorri bisitan. Eskuzabalik hartuko zaituztete herri honetan. Eta orain, zuei, laster arte eta mila esker gurekin egoteagatik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.